Apa deno, eta berdizketan, eta beno, hemen gara Portal Stories meleko beste kapitulu batekin, eta... A ber, ba... Hemen... Likidoa... Bale, abiadura hartzeko... Hortaz pentsatzet. Bale. Pentsatzet izango dela, urdinean jarri. Well, so much for that. Vale. Pentsatzen nahi naiz. Nola pasatu lehizkegu ez da. Ah, bale. Bale, baina, lehenko hau inberdet. Bale, horta zen berdet. Pieza hau, hemen. Bale, gezki indet. Ah, vale. Laranja jarri berdet hangoian. Txaina, utzi pentsatzen. Laranja hor jartzen bat ezin naiz jun. Eta azken finean enber dugu, hau etortzea hortik, eta hau han utzi. Baina nola enber dugu hori? Hori da nire duda. Bale, lortzen bat hemen jartzea. Posible dut hau horroa egotzea. Zein dezaet olako zerbait. Horrez pare honetan izango litzateke.
dago zerbait. Hanko beno salto ingabe hobeto da. Hala etxarrena erorien gona izela. Bai. Enberdetatzeak. Ez da horrela adan pasatzeko. Baina hola eleizke. Oin, arazoa da... kakazarra. Kagatu dut. Hon bestaldea pasar naiz. Derri horrez. Bale... Hortik ertetzen... Urdina jarri erdet. Ez faiatu dut. Hemen da. Pare honetan ezin dut bota, ez? Txen? Ostra. Hemen ez badago. Nola enberdet. Bale, hor jotzen dio, bale. Flipatzen egitzen, hemen ez egon da. Nola zen posible. Hor da zurdina, hor da... Baina ez dakit. Nola ez. Hemen dizta zorra ez. Pentsatzen nahi naiz. Ez que mozkeatzen dira eta guk ez zuriak egotea. Eskola izan horitzateke, baina bestaldea ezin naiz pasa. Eta bestaldea pasa behar naiz. Baina oen jartzen bat hemen. Ez. Akatza horreza da, baina honek kostatzen nahi zait.
Geldik. Ni hemen joako naiz. Baina arazoa da zein lagatzetan. Hartzen bat. Ezin dut ez. Horrela. Ez. Txan. Vale. Horrelago zerbait okurritzen zen. Hori gizkia kolokatuta baina. Baina ez zait okurritzen. Bestaldean nola pasar da. Bai, laranja jarreta baina. Laranja hor goian da. Urdina ez den moitu behar. Moitu betena da laranja. Ez truko honek ez du funtzionatu behar. Hau, zeiten dutenean nola da. Speedrunetan erabiltzen dute truko hori askotan, baina bueno, horri uste puntioa harrapatu urtzea edo. Zati frenatu du. Ah, igual likidoa beste aldea bota behar da, baita ere. Ez zait iruditzen baina. Zerbait egiteko? Bai, baina ezin diot, hemendik eman behar dut. Ez, gainera behira. Zela izke, baina hemen frenatu ingo nuke. Salto egiteko. Ongo, bueno, ez dakit. Egia zan, onde atu datan hau. Ai, bazu zela aldatzen. Laranja hor. Urdina hor. Laranja mentxe jarriko dut. Ez, laranja jarri behar dut.
Vale. Horta zuen piezan daukat. Ez. Txain. Nire ideia bestaldea jutea. Ush. Etxaina. Ze. Urdin hori ez da eta albe zen behar. Iskinei jotzen diot. Xat. Ez dituzten iskinago jartzen. Habe, ondo. Bale, baina lehenoko gauze bertan da, paret hau pasatzeten ez. Itxoin. Hemen da ez, pare honetan. Vale. Neuk zapalduta jarri laizket gora jutea. Bale, hortaz. Ja bestaldean daukat. Baina jarri horko nuke han. Ze zaila. Bale, bakit, nola da. Kaxa berdet. Ez pentsatu etera bate baina. Zan jartzea justu kaxa zapaltzen nahi dela han. Ona etortzeko. Edo han. Vale. Ez dut harrapatu. Ezabatu egiten dira, bai. Nere ustez horrela dala, eta hartu inberdezula. Baina timing oso ona auki berdezu. Horrela. Garen ja hor.
Ezin dut hartu, ez. Ah. Kostatzen nahi zeit hau, Ah, kakazarra. Etxoentan, ni jute manaz lehen eta gero kaxa bialtzen behar nerekin batea. Hau da, horrela jartzen dut. Zapalduta jarri. Baina oinan jartzen behar laren ja, ni ere hori ingo naiz. Jode, ez da erreza. Kaso erreza da eta nahi zai ikusten ze posible da hori ere. Baina erreza bentzat ditzai eta bat ere egiten. Ezkene okurritzen zaitan hemen nahi eta da. Hortik hartzeko ematen du denbora. Bale, hartzera iristen naiz. Gerturatu indat. Gehiagi. Anizatik ero hori naiz. Hori da. Zale, timing perfektu egin behar da. Horta zuen jarri berdet. Laren jamen. Laren jamen. Eta listo. Timinga zan hor. Oso zea. Puxustu egin behar dezu. Pistolakin disparatu eta zeituan hartu ordezu kaxa, eroitzen nahi dala. Vale. Kostatu zeita, pentsatzea, jode. Hardline bridge control center activating. Hardline bridges coming online. Toxic contaminant level from testing track Lima Whiskey rising. Estimated time to contact with enrichment center. 25 minutes. I'm still working here. Seems like I've got to hack this thing. Come on, Wi-Fi, don't fail me now. I've got a good signal strength. Zego horatzen bat zeate, tipo hau, zea izan. Wi-Fi hiti dago konektatuta. Epa. Hau ondo jarri dut. A ver, txari. Vale. Taman. Vale. Ulertzen.
Aldapa txikiagoa da ze baina. Vale, saltoka jumertzen. Hemendik akatu iten naiz pasatu ezkero, ez? Bai. Bai, ala akatu iten naiz. Vale. Tortez, alde horta pasar naiz. Ah, amigo. Vale. Bakit. Ka, honek oztopatzen duenean, ate hori irekiten da. Vale. Eskina hola dagoet. Eta zeatik hau ez da joan. Vale. Adarra jotzen nahi gara. Ah, denbora badago gaina. Bota berdala. Vale. Aio. Irristatu inberdu zeak. Nola da? Kubo horrek. Hemen ezin den likidoa jarri horti botatzeko. Etxoin, horti pasara izket. Suave. Ja bai, baina. Vale. Yes. Ah, vale. Hombre. Eta zetik honeik ez dauka likidoik. Ah, karo. Jarraitu iten dulako. Hau, busti izaket? Bai, bale. Arokoan ikusi denun mekanika hori. Eta zain pentsatzet, soltatzen bat irristatu ingoala. Bai. Ore, asmatu indet. Urdine azimaz disparatuet, asmatzatik karo. Hemen laranja dago, jetxi inda, eta... Asmatu indet. Vale.
Vale, eta horta zen berdetena da. Hemendik. Ez. Abiaura lortu ordet. Hau nola busti dut? Hau nekin. Ez. Nigala irutze zait, ez? Atxarren hau da, hola. Ai, txoin. Txoin. Joder. Por pura potra egiten da. Osea, ja, geometrikoki angulua eta... Ez. Jode, dana errepikapetu behar, prozesu guztia. Azkenean pista hori bustitzea ez dite zertako bale izan. Jetxerra hauken. Vale, urdina bote berdet. No me jodas. Hace timo. Aldamenezka atera da. Eta galde. Ai, gorria jarri. Vale. Oin urdina jarri berkoet, vale. Ez da zaila, bakitzen berdan. Baina... Vale. Horta zen. Urdina... Laren ja jarri, hauena ekarri. Ez, lehenengo. Hostia. Hemen rampa jarri berdet. Fua, hostia, hain bai dudatan jartzen naizela.
Ez, hemen hau bota behar da. Aldi. Hemen lagakot. Vale. Hortaz, ona pasatzen behar naiz? Hau eleizketa. Baina oin ez dakit nola itzuli horra. Eta honek hau ez du zapaltzen ez. Zeamen jarri behar da. Ura. Lehenko karrikoto. Kubo ona. Vale. Ah, vale. Hemen jarri. O ez. Joder. Mentira. Berdetena da kuboa ordea. Berdetena da kuboa nerekin izatea. Eta kuboa amendik altxatzen eta momentuan hombre, handi pasala izkera. Vale. Ah, ez... Joder, berriz da zion. Bueno, bideo oso luzea joa, urrengoan segituko da hemendik. Pentsatu berra duket, ze hor gauza dago, akaso klarua, baina nik kostatzen nahi zait. Eta hona hemen uzten deu, kapituloa 40 minutukoa, eta aurren arte, aio!